Sara Kozar Ordizian jaiotako neska bada, 35 urte laster beteko dituen neska bat, edo emakume bat ja ez dakit, ja hortik senyora esaten diate, osea, ja ez dakit ze mugatan jarri nire burua. Baina, ez dakit neska alai bat, nahiko moitua, kuriosidade handikoa, eta bere bizitzan egunero zerbait ezberdina egotea eskartzen duena. Lehenengo castinga izan zen, Hasi Berriak erako egin zen makro casting ura, 2001 urtean uste dut. Orduan nire milen Ordizeko antzerki taldean, unibertsitatean nengoen Bilbon ikasten, baina Ordizeko antzerki taldean nenbilen. Eta antzerki taldeko lagun bat eta biak esan duen, jungo gara bihar, baina en plan, egun pasa egiteagatik Donostin. Eta Donostira etorri ginen, da castinga egin duen, da nik, proba batzu pasatu nituen, azkenekoa nuen pasa, eta orduan Hasi Berriak ere nintzen sartu, baina, klaro, Hasi Berriakeko aktoreak ziren Goenkaleko gazteak, orduan Goenkaleko gazteak Hasi Berriakera joan zinean, Goenkalen utxunea zen, orduan Hasi Berriak ere nintzen sartu, baina bai Goenkalen. Ikusi dut berrian, atera da notizi bat, esaten duena ETBk egingo dituela 2 serie. Bat dramatikoa eta beste bat komedia bat. Bueno, bada zerbait, baina oraintxe bertan momentuetan Goenkale bukatu da ja grabatzeaz, eta momentuetan ez dago fikziorik ETBn. Zinea, badakizu, egiten dira 2 pelikula 3 urtean, egiten badira, momentu honetan nik dakidala ez dago pelikularik. Gernika uste eta egingo dutela, Antonio Banderasek eta ez dakit hemen grabatuko duten Gernikan inguruan, baina pentsatu, Antonio Banderasekin da euskal aktorea, igual figuranteren bat atzean sardina saltzen olako zer, baina, ez da egia, Barbara Goenagadi ez pelikula hortan nengoa, baina, Barbara ja jutze, ez dakit, beste... Ez zen gustatzen maila esateaz ez daude maiek, baina beste leku batetik egiten du lan ere. Oso, ez dakit, komplikatua da. Segun galdera nondik enfokatzen duzun, ez? Kalidadeari begira adibidez, nik uste dut azken aldian kalitate handiko gauzak egiten ari direla, adibidez Loreak, ez? Oraintxe bertan ikusi dugu sekulako pelikula egin dutela, Goietan egon dela, eta orduan kalitatea dagoenik ez daukat dudarik. Oso zuzendari honak daude, oso ideia honak, oso jente azkarra, baina, klaro, komplikazioa da nola egin, ez? Ideiak eta gogoak eta nahiak soberan dauzkagu, baina gero laguntzarik ez, edo laguntza gutxi. Orduan, krisi egoera batean gaude. Esaten da beti zinea, beti krisian dagoela, o aktoreago beti krisian gaudela, baina nik uste dut bereziki nabarmentzera ari gerala hori. Eta, ez dakit, nire izken aldi nire iruditzen zait hasi dala pixkat moitzen eta hasi direla gauzak egiten eta esperantza horrekin nabil, baina, goera superona ez da. Baina, aurrera egin behar da beti, osea, nehar gutxi. Begira, Loreak aipatu dut eta beraiekin, seguraski. Azkeneko ikusi ditudan beraien 2 pelikulak, Laro Gehiegunean eta Loreak izugarri gustatu zaizkit, gainera han lan egindako aktoreak lagunak dira eta kontatu didate oso bidai politia dela beraiekin lan egitea, oso gertukoak direla, oso ondo dakitela aktoreak nondik eraman, sensibilitate berezi bat dutela emakumeekin, beraien pelikulatan gehiengoak emakumeak dira, eta gozada bat dela beraiekin lan egitea, eta adibidez beraiekin. Beste hainbaten artean, baina beraiekin gustura egingo nuke. Asko gustatzen zait Juan José Campanella. Dela zuzendari argentinar bat. Izan zen El hijo de la novia idatzi eta zuzendu zuena. Kasualidadez orain antzezten ari naizen obra, baina lehenengo pelikula izan zen eta berea da pelikula. Bere filmografia ia osoa ezagutzen dut, lehenengo pelikula pare bat kenduta, hasierakoak, eta izugarri gustatzen zait. Oso zuzendari oner iruditzen zait, adibidez berra dokan El secreto de sus ojos pelikula da nire pelikula favoritoenetariko bat, zezaia, favoritoenetariko bat, eta berarekin gustatuko litzaidake. Euskaldunak bai, nik uste dut baietz, orain adibidez Loreakekin ikusi da, Lasata Zabalakin ikusi da, Lasata Zabala Euskal Herrian izugarri ikusi da. Nik Madrilen ikusi honen, justu estrenatu zanen Madrilen neolako lanean, eta uste dut 3 geundela salan. Han Madrilen, baina Euskal Herrian bai nik uste dut bai ikusten direla. Betikoa da, jendeak ez du gauza bat ikusten euskara ezin delako, erdera ezin delako, inglesa ezin delako. Jendeak ikusten du gauza bat,
gertukoa dalako, eta historioak askotan Euskal Herrian gertukoak dira, eta ondo egina dagoelako, ez? Pelikula bat, nahiz eta euskaraz egin, txarra bada, igual erengo gunean batzuk ikusiko dute baino gero ez. Ni egon naiz, ia 3 urte antzerki egiten, lehenengo ate joka eta gero hilarte bizi Iker Galartza eta Joseba Usabiagekin, ez dakit nondik nahi duzu hastea. Par asko egin dut beraiekin, haserreture asko egin naiz, edia desastre batzuk, ni oso puntuala naiz, eta gustatzen zait antzokira aurretik iritsi ez, pixkat anegon, repasatu hauek, 5 minutu lehenago iristen zian, edo ni beraiekin asko, eta zefurroan eta berregina joten ginen. Eta laniteko oso modu ezberdina dukagu, ez? Disiplina aldetik esan dut, gero emaitza, beraien asgurazkin ere baino bea, oso osonak dira. Baina disiplina aldetik bai ginela oso ezberdinak, eta orduan bihurtu ginen 3 pertsonak osatutako bikote batean edo matrimonio batean, ez? Horren beste egun asteburu elkarrekin, bianara, ez dakin nora, emanaldira, lodosara, 2 ordu bueltatu, eta beraiekin oso momentu eran pasatu ditut, parra asko egin ditut eta esperientzia daukat. Baina beste askorekin ere, Teresa Kalorekin, Aitziber Garmendiarekin egin dut lan, par kontuak aipatu dituzulako, ez? Eta beste. Gure Mikel Askurainekin orain, adibidez. Mikel Askurain da oraingo nire nobioa, berarekin pasatzen dut nire mutiarekin baino denbora gehiago, gaudelako biok elijo dela nobia egiten, eta egun guztien gaude trena hartuta, Valentzira trena hartuta zakein ora elkarrekin. Eta kriston parro botatzen ditut Mikelekin egia esan.